Eta gaurkoan kirol kontuak izanen ditugu mintzagai, rugby neska talde bakarra Nafarroan daukagu launika eta bertako bi jokalarirekin egoteko aukera izanen dugu gaurkoan. Alde batetik Maili Brako eta beste alde batetik Maialen Marturet arratsaldean eta ongi etorriak Xalda Telebistara. Eskerrik asko. Bueno, ze gorea, ez? Nafarroan rugby neska talde bakarra, lehenago aipatu didazue, ez nabil oso jantzia mundu honetan, baina bueno, denaren meritua baduzue. Zenbateko osatzen duzue taldea, launika taldean? Bentsa bertan baditugu 35 fitxa, nahiko direla. Izan ditugu gutxiago eta batez ere gu etorri baino lehen zirela talde txikiago oraindikan osatzen zebilena, baina orain daude nahiko fitxa. Aurten fitxa gehien. Egin dituzue? Bai. Eta aipatu didazue, zelaira atratzen zarete 15 jokatzera. Oso, beraz, hor gero egonen da, ez? Jendea reserban. Bai. Bueno, ez asko zera gaude pertsonak biak gaudela lesionatuak eta horrela tezkenean. Bueno, hori ere behar da, ez? Jendea behar da taldean. Bai. Beti hori. Nongoak zarete ikusita, Nafarro osoan zaudeten talde bakarra zaretela, zaudete pixka nasketa edo gehienak Iruñerri aldekoak. Gu gara Ultzamakoak adibidez. Gu gara Ultzamakoak, gero izan dugu jendea Baztanekoa, orain, bueno, ez dago jendea. Baztanekoa ja ez, baina izan zen. Badaukagu bat Gea de los Caballerosekoa, etortzen da entrenatzera, bitan astean, badauka bere meritoa. Eta badugu jendea, hola Guearizu gure ingurukoa baita eta Iruñerrikoa inguru guztietakoa. 35 artean, ez? Pixka denetarik. Osan, izuek noiztik zaudete taldea, nola pertsonalki? Noiz erabaki zenuten taldean sartzea, zenba denbora eramazue? Oraintxe bertan 3. urtea egin dut nik, eta... Nik 5. baina lehenengoa gauzu basu kontatzen. Eske lehenengo urtea sartzen zarenean, denez hain ez ezaguna, azkenean zaude nahiko hori probatzen, galduta, eta azkenean ezagutzen da ez duzu jolasten partidurik, igual bakarrik amistosoren bat baldin badago lokesea, baina... Nik banitu 12 urte eta nire ezin ziaten sartu partiduetan. Asintzen ja seniorren eta gero ziaten kategoriaz. Eta zergatik erabaki zenuten rugbyen sartzea? Nola deitu zizuen atentzioa kirol honek? Badago gau pasa bat, rugby gau pasa bat Ultzaman, eta hori baino lehen egiten zituzten entrenamendu batzuk. Eta nire, guaten ginen entrenatzera gubiok eta herriko beste bat, eta esaten ziguten, hori Iruñera badago lan esken talde bat, eta nire esaten nuen, zergatik ez. Eta hasi nintzen ni. Gero hasi zen nire aizpa, eta gero hasi nintzen ni. Eta horra hasi. Azkenean, jendeak mugitzen delako eta hori baina ez ezaguna delako. Hori komentatu behar nizuen, ez? Azkenean talde bakarra izan da, zuek ere pixkat faltan botako duzu hori, ez? Igual Nafarroan pixkat gehiago mugitza kirol hau. Bai, azkenean beti gaude, kartelak jarri, no seke, jende animatu, bestela jendeak ez daki deus rugbyaren inguruan eta beti izan barra pixko tiraka bezala azkenean animatzeko jendeak. Zuek ze ligatan jokatzen duzue, oraintxe bertan? Euskal Ligan. Oraintxe bertan baiz, Nafarroan izan talde bakarra ezin dugu jolastu Nafarroko Liga, orduan jolasten dugu Euskal Herriko. Eta ipatu didaztu hori 8 talde inguru ez, zaudetela? Bai, jokatzen baina gero dago beste bat, dela getxo, dagoela... Ohorezko baina. Bai, igozen... Baina, jolasten zuen gure ligan, baina igozen ja, eta orain jolasten dugu liga horretan. Maila bat altuago da. Gurekin bakarrik jolasten dute amaiur torneoa, liga baino lehen egiten dena. Eta jolasten dute hori gurekin, ligakoekin, baina hori, euskera. Zer moduz joan da denboraldi hau? Nola eraman duzue? Gero itzengo dugu pixka bat, horrezko mailara igo nahi zen dutela, nahi hori baduzuela, baina denboraldi hau nola joan da? Denboraldia berez ondo. Bai, izan zen pixka bat, liosoz, sartu ziren batean talde berri batzuk, orduan egin behar izan zituzten bi liga bat bestearen, bat talde berriekin, eta beste bat jokatzen dugun talde horiekin ze bestenaz. Diferentzia zen oso handia.
Baina hori, horretaz gain, liga joan da, ondo. Eta gainera, emaitzak esaten dituzte, uste dituzu beti zeron, baina badaude talde batzuk, uste ditugula zeron, baina direla oso partidu oso gogorrak, bai, Eta nire adibidez gurasok eta horreta, esaten didate, bai, baina irabazi dizue oso erraz, ez. Ez dugu, irabazten erraz. Dira oso gogorrak. Partiduak jolastu behar dira, eta jolastu dugu, alde moduan, baina hori, gero joan zaigu ondo, bukatu dugu ondo, eta lehenbiziko, bukatu dugu lehenbiziko horregatik jolastu dugu fase. Orezko mailara igo nahi zenuten, ez? Baina ez duzue lortu. Ez dugu lortu. Bueno, hori zen zuen nahia, ez? Galditu zarete oso urruti, gertu, edo zer beharra igotzeko orezko mailara, oso zaila da, komplikatua. Ni lehenik eta behin nik uste dut gure liga maila hobeagoa izatea. Zizke baditugu taldeak dela ez txarra, baina guk baino maila asko zero gutxiago. Eta azkenean zuk ezin duzu hobetu. Claro, jokatzen duzulako pixkat ez hor mugatua dagoen maila bat. Baduzkagu partidu batzuk direnak gogorrak eta jolasten dugunak gustora, baina beste batzuk ez da, azkenean ez da berdina liga osoan, orduan bilatzen dugu lagun artekoak. Izan duzu aukera ibidez, hori ez jokatzen duzu Euskal Ligan, beraz hemen gertuko, komilen hartan gertuko taldeekin, izan duzu aukera Espainia mailan edo beste norabait ateratzeko eta beste talderen batekin jokatzeko, edo momentuz galditu zarete hemen. Jokatu genuen Baionaren kontra. Baionaren kontra. Bai, aurkitu genuen lagunarteko Baionaren aurka. Eta Valladolid, baina etorri ziren Anata. Etorri ziren haiek. Eta horrela ikasten da ez ere? Bai, lortu nahi genuen baita Madrileko batzuen aurka jolastea, baina ez genuen lortu azkenean. Baina, lortu, beti ari gara bilatzen, nola pixka bat beste partidu batzuk, ze azkenean izanik lau talderen aurkako liga batean baditugu asteburuak ez duguna jolasten. Orduan beti saiatzen gara pixkat betetzen tarte horiek. Beste talderen batekin edo, ez? Oso ongi. Bueno, Nafarroan talde bakarra izan da, nola bizitzen duzue hau? Errutbi talde bakarra izan da, eta neskak. Gainera, ez? Irudi kirola hau gainera beti mutilen kirola, ez? Bihurtzen dela eta... Bueno, bizitzen dute baina... Nola bizitzen duzu ezuek hau? Jendearen ikuspegi horretatik, ez oso ongi. Beti, igual, bai, jolasten duzu errupian, baina hori da oso gorra tal, orduan ja, ematen du pixkat, ezin duzula puntatu ja holako kirol batera. Ni saiatu nintzen pasaren urtean klasiko batzuei, hori, haber gustatzen zitzaien eta no seke, ea puntatzen ziren, edo gutxinez probatzeko, baina, keba. Probatu arte ezin da jakin, ez? Claro, baina, keba. Ez, eske, hori da gogorra eta no seke, eske kanpotik dirudidu askoz gogorra, gero. Zer ikasi duzu ezuek rugbyaren munduan? Zer eman dizue, zuei? Esan nahi dut, hori, igual kanpotik ez, zait pertzepzio bat izaten da ez, zuek aipatzen duzuen moduan, nola egon zaitezke hor ez, eta gero behin ja hor barruan egon zaretela, zer ikasi duzue? Respetu egin darengan. Hori da, arbitroari bakarrik hitz egiten aldio kapitanak, inor gehiago. Eta zue taldeko egin ezin marzu respetu pila bat, kontrako egin baita, errespetua da egiten dena errubian. Zuek aipatu duzen moduan hori hasieran, ez, pixkat lehenengo kontaktu horretan dena dela ezagutzea, ez? Kirol berri baten aurrean, nola izan zen ikasketa guzti hori? Erresa egin zitzaizuen? Hasieran zaila. Bai, hasieran egin zitzaien zaila, ez da berdina kirol batean sartzea eta jakitea pixka bat, minimo bat jakitea, edo kirol berri batean sartzea, deus jakin gabe, eta, klaro, non sartu nahi zen, ezakit, zaude pixka bat, baloia ematen zute, bai, horrein egiten du, pixka bat, ezakizula, non zauden, ez da zerekin, ez da deus. Baina gero ja, gutxinaka, hartzen zaio gusto bat, dela ezberdina. Nik probatu ditut beste kirol batzuk, baina eske, rugbyan hartzen zaio gusto bat ezberdina bezala. Gainera, baditu ere bere ezaugarri karakteristiko horiek, ez? Zelai hori hain ondia eta, ezakit,
baduela ere berezitasuna, Bai, ez? eta bere xarma, Kirol batzuekin konparatuz. Bai. Eta hori, ez balma duzu fragatzen, bazion zu jakin. Oso, ni entrenamenduak eta hori nun egiten dituzu eta zenbat egunetan egoten zareten? Urunan, eta egiten ditugu asteazken eta ostiraletan. Hori entrenamenduak zelaian eta gero gimnasio. Gimnasioa astearte eta ostegunetan. Eta hori egiten duzuela unikak duen lekuan edo nun egiten dituzuen? Gimnasioa larrabide. Zelai eta hori nun duzue? Fit Cluben eta Larrabiden. Gehiago joten dira Larrabidera. Bueno, bai. Egitera gimnasio Larrabidera eta Fit Clubean, eta gero zelaia daukagu unan. Lehen geneukan Arazurin, baina orain leku aldatu ginen ona. Eta partiduak eta hori nola egiten dituz? Aipatu duzu asteburutan ez, baina gauza da talde gutxi izabeten ez, batzutan astebururen bat ez duzuela partiduri. Bai. Normala zaituzu bat etxean eta bestea kanpoan? Bai, egiten dugu bi buelta, osea, bakoitzen, hori, joan etorria. Bai, tokatzen zaigu bat kanpoan, bat etxean. Eta nola eramaztu hori mugitzarena? Claro, mugitzen zarete Euskal Herri osotik, ez? Pixka bat taldeen arabera. Bai, claro. Baina jartzen nahi ditugu autobusak. Autobusak. Ateratzen dugu autobus bat eta joten gara talde oso autobusen, da listo. Eske bestela, gaudia adinez benindakoak ez daukagu kotxe guztiek, azkenean da, hoberena autobus bat ateratzea eta listo. Eta jende ez borondate asko eukitzen du. Honetarako beti ikusten da, ez? Sekulako afizioa goten dela, ez? Posari, astebururo partiduetara joateko eta, ez? Izan behar dela hor gogoa eta... Gustuko gauzu egiten duzu. Bai, hori da. Osea, gu azkenean joaten gara ikustera beste taldekoen partiduak ere, eta joaten gara, ez dakit, Gernikaraino, hemendikan, venga, aterako autobusa goizeko 8:00. Eta hemen gaude goizeko 8:00 ateratzeko, Gernikara joateko eta ikusteko haien partidu, osea. Azkenean bada, hartzen zaiola guztua. Claro. Rugbiaren, eta jazta. Eta duzulok bezea. Nore iristea gustatuko litzaizueke, talde bezala. Launikak zer dauka hor. Iritsi nahi dugu honera, honezko mailara egon zenuten, ez? Lehenengo liga ongi jolastu eta gero ja, segun nola doan liga ja... Lehenengo irabazik da liga, irabazteko, osea, gero nahi baldin badugu igo horrezko mailara lehenengo irabazi behar da liga, eta liga irabazita lehenengo gelditzen dena jolasten du fasea, eta fasea irabazten duenak igo bada. Eta urten nork irabazi du? Cisneros Madrileko talde batek. Eta bigarren geratzen dena fasean jolasten du promoa azken aurrekoarekin, osea, division den aurreko azken aurrekoarekin. Eta geratu da Salvador. Bai, hori dokoak. Zuei gustatuko litzaizueke horrera iristea, ez? Ikusten duzue, ez da, erresa, posibilitaterik baduzue? Bada zaila, baina, berez, jartzen bagara, jolasten dugu, ondo. Gauza da, tokatu zaigula kontrako gogor batzuen aurka eta ezin izan da izan, baina, Eta talde asko lesionatua baita. Atzutan ere pixkat suerte kontua, ere. Baita, baina, azkenean guk daukagu talde bat oso ona. Bai. Eta gaina baitugu fitxa asko, badaukagu jende berria, hasi dena. Eta jendea gogoekin, ikasteko gogoi askorekin. 35, ez? Hori da, gara asko, azkenean hortik atera dugu talde polit bat eta egin daitezke gauza pila bat eta gu aurten saiatu gara, ezin izan dezan, hurrengo urtean saituko gara berriz. Dena den hori, ez? Pixka nahi zenuten aldarrikatu, Nafarroan talde bakarra izan da jendea animatzeko, ez? Gustatu zitzaigun igoerako fasea izatea Iruñan batez ere horregatik. Pixka bat jendea konturatzeko badagola nesken rugby talde bat baita. Oso gutxi ezagutzen da, eta azkenean pixka bat zer gertatzen ari da hor dagoela inbeste jendea gutxienez jakitea dela rugby fase bat dagoelako emakumezkoa. Pixka mugitzea hor pixka jendea. Beste kirolik egiten duzue, honetaz aparte? Edo rugbia, nahikoa, ez? Nik egiten duzu katira. Katira baita ere. Indartsuak zareta orduan, ez? Oso ongi neska, mila esker, Txalda telebistan izateagatik, hurrengo elkarrizketa oreizko mailari igotzen zarenean egiten dugu, markatu.
eta hori animo eta zorionak egiten duzuen lan guztia. Eskerrik asko. Eskerrik asko.